normaltasuna berreskuratzen saiatzen ari da herri batean gaude e, gaua lasaiago izan da atzokoa baino askor lasaiagoa dudari gabe bon erreten bat hemen egonda gau guztian zehar hondakinak jagoten esua sua berriro piztu ez zedin eta bueno haintze da pizka bat normaltasun horri heltzeko ba konponbideak datoz eta konponbiden aldean hementzen nire ondoan daukadan pertsona honek zer esan ondia deko idurre bide guren bermioko alkatea egun eskerrik asko gurekin egoteagatik. Egun hon, da eskerrik asko zeu Bueno, pentsaten dut, e, bide ordu hauetan e, handik eta horra para ezinik, esinik, ez da? Bai, atzo egun oso gorra esan da, apurret kontrolati egoeri eta bueno, hori esan da, atzoko lana ezberdin esan da, beni lagun batek esan dozten moduen, benetako zue gaurtik azten da, ez da, gaurtik amataten hasi behar gara, eta, bueno, hemen lan handiz edau, eta, eta, bueno, balde batetik, e, bori, hemen dakune kalde garbik eta deseskombro, eta hori dana, bori, hori antolatzen ibili gara gaur lehenen gordureko, eta beste alde batetik ba barriro saiatu ba jente guztizegaz kontaktuen jartzen eurek begeugana etorri daitez zela ba nik behin da berriro izango dut garrantzitsu dela gu gasegotie ba alkarregaz komunikazio hori ezin galdu geuk jakitzeko euren beharrizanak zeintzu dien eta erantzunik alik eta hobiena emonalizateko ez Ofizina bat dulego bat eh, zabaldu duzue jendeari harreta egiteko bai telefono bi daude publiko guztiaren eh, ba eskurant eh, en fin nolako eh, erantzuna jaso duzue bermiotarren aldetik uste dut posopo zaudete bizka bat elkartasuna eh, nagusi izan dalako ez da Bai, bai, izan da elkartasune. Bai, bermiotik kanpora, bai, bermiotarren hartien be, elkartasune izugarri izan da. Barriro erakutzi du olako tragedia baten aurrien, ba, intzerrak ataten dugu zela aldan lekutik, eta eta egiz ezan jentien elkartasune izugarri izan da. E, danak, ba, txarto egondienak ba, euren etzie galdu dauielako be, e, erakutsi dauien jarreri, ba, pentsa dugu histeria momentoa handiz egon dala edo Eta, bueno, ba, daizpa horre daukaguz be, bai, ba, bueno, psikologuek eta danak prees, ba, atentzi berezi e, behar daielako momentu honetan, bai, egiz, ezan, euren jarreri atzokue, ba, ezan da, nahiko, ba, kontrol handikue, pasientzia handikue, eta, bueno, ba, hori eskertzeko da, bai. Eta gero herritar guzti ba, bolkata, ba, ikusitze jente honen desgrazize, da azkain herri guztizen desgrazize, e, eh? zolako atzo bizi izan dugune horrek orduek gauez zue horlako intzarragaz, bazkenien azkenien esan da, bueno, a, momentu hori amaitzu e, pentsatu, pentsatu momentu baten e, eh, ez dakit herri zerreko dela, bai, bueno, Ez da, ez da xamurra izan, e, inorentzat, ez da udaletzeko langilentzako bez, baina udaletza eraikin bera ere dago nahiko barruti behintzat erdi suntzituta, ez da. Bai, aize bola da bategaz, e, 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 justu hasi de alde baten e, zue eta beste aldera jausi gehusizien zati e, batzuk eta hor ba, zuti hasi dugu bai bestaldien. Eta horre hartu daue bai udaletzi. Udaletzeko teiatu eda erredana eta, klaro, ba, erreten egon zanien teiatu orduen hor sartu zien eta, ba, bueno, ba, beragaz uregaz bai barru edana da eurrezkue eta horrek bueno, kaltea handizek eragin dauz. Da momentu honetan, ba, eraikin horretan egon dien jente guztizek, langi, langile guztizek, ba, beste eraikin batera trasladatu dugu eta, bueno, ba, gitzik-gitzik ezungu gara gauzeka ataratzen bai. Estepan eta zure solazkideak, zure deko zube bai aukera bai. nahi duzunean e, galderaren bat egiteko, ointxe bada momentua, momentua da, bestela nik jarretuko berbe egiten, e, ez eh? Ez ez, egun honen edurre bideguren, alkate derea, Hola, hola egunon. Egunon, e, lehenengo lana elkar laguntza eta babesa da dudari gabe, e, baina ben mai hontan hitz egin dugu ba, txarretik eta gaitzetik ona ere atera berra dagoela. Honezkero ja martxan e, ba, ba, etorkezun berri bat emateko e, bermeoko erdigune horri. Bai, bai, da. Atzo batek negarbetin esatzen zen, jo, Idurre, badak zelan geratuko dan aldezarreko justo gunea, o desangela eta utzik, da egiz dezan, ba, bueno, atzeran behituten duten momentuen kale honetara, ba, benetan, e, dolako, ez az, e, asko, eta, eta ba, ez e, da moten dago ez. Bai, bueno, emongo txau arpioneri be bai, eta alegin handizein beharko da, bai ekonomikoki, eta bai ba, bueno, ba, lehen esan duten moduen handiz dizegaz eta gentien laguntzan dizegaz, bai, e, ba, seguru, nahu, niri buelti emongo txagule eta ba, aldezarrak alde zarrak ba, merezidu da o alegin merezibet eta ingo dugu. Galdera bat hemen, baietik, eh, Roberto, Ebaizu. hemen bermiotarra daukogu, eh, eh, idurre, eta berak Roberto Uriarte galderatxo bat egin gurutzu. Bueno, ba ez, galdera erik ez nire, nire partetik bakarrik ba, esan ba, ba animo eta horrela eta gogotxo egiteko eta, bueno, biztala ez zer da, da pare bat urte barru nik uste dut lehen baino politzagoan godala eta, bueno, beste barik. Bai, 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 nik uste dut, te ba, me, ba moden. merezi da, holako aldezarrak zarrak e, alegin berezi bet, eta, bueno, ba, orain saiatu bihar gara bolako egoera txar batetik, kondino lehen baino hobeto urteten, eta, eta, bueno, horretan seguru nau da nuka alegin zuko gara la. Degiz esan, eskerrak emungo tesbarriro, ba, bermiotik kanpora bai, da, zodogun laguntza guztize, elkartasun guztize, benetan, ba, posik egoteko da, solako momentuetan beharrezkoe da, be bai, es, es bakarrik, eta sentidutie laguntzi erakutsi zule eta eta gentie ba bueno, die erakusten dagoela, ez? Eta bueno, ba hor urte hor urteten gure humanitate guztizek, ez? Beraz, ba bueno, momentu txarra pasatu dugu, bai bai gentien gizatasun hori erakustie be, ba ba politzi izan da. Bermion humanitatea hundia dagonik eh, dudarik ez daukagu idurre bideguren eskerrik asko eta gainera duik ez daukagu Bermiok burua altzako duela. Gerarte.